Aditz nagusiaren arabera, menpeko aditzak itxura desberdinak har ditzake. Ikus dezagun. Mirenen argazkia ikusi nahi genuen, baina berandu iritsi garenez, sarrerako atea baino ez gara ikusten ari. Zaintzaileak ikustekotan lasai ikustea merezi duela esan digulako. Azkar ikusteak ez omen du balio ezertarako. Zaintzaileak esana. Kontuak kontu, zera esan dezakegu. Behar izan, nahi izan eta ezin izan aditz lokuzioek aspektu burutua maite dute, perpausean lekua hartzeko. Nik Chaplinena ikusi nahi dut, baina Elenaren etxera joan behar dut. Nik ere ezingo dut ikusi, lauretan ambulatoriora noa. Ba, nik Chaplini buruzko lana gaur egin nahi dut, horretarako filma aztertu behar dut. Arratsaldea libre daukadanez, filma ikusi ahal izango dut. Eta beranduenera, 10:00 lana bukatu izango dut. Ari izan, aditz lokuzioak, maiteago du aditz nagusia aspektu burutu gabeaz eramatea perpausera. Gure kaleko espaloia, atxatzen ari dira berriro. Mikel ez dator. Hegazkintxo bat egiten ari da eta arratsalde osoa emango du lan horretan. Ahal izan, aditz lokuzioak, mendebaldeko euskalkietan aspektu burutua duen aditz nagusia hartzen du lagun. Ekialdeko euskalkietan ostera, aspektu burutu gabea duena. Puzle hori, 7 urteko neskamutikoek egin ahal dute. Puzle hori, 7 urteko neskamutikoek egiten ahal dute. Gogoa jarriz gero, egunero 10 pieza margotu ahal dira. Gogoa jarriz gero, egunero 10 pieza margotzen ahal dira. Zaku horretan, 10 patata baino gehiago sartu ahal dira. Zaku horretan, 10 patata baino gehiago sartzen ahal dira. Komeni izan, falta izan eta merezi izan aditz lokuzioek, perpausean kokatzeko aditz izena aukeratzen dute ia beti. Naiz eta gure Patrikatik diru epini, komeni da lan ondo egitea. Etorkizuna dago jokoan. Jarrai dezagun bada aurrera. Lana bukatzeko gutune idaztea. Aurreko orria diseinatzea. Guztia kartazal batean sartzea eta postaz helbide honetara bidaltzea baino ez da falta. Ni ere Xabierrekin ados nago. Etorkizuna dago jokoan eta merezi du lan txukuna aurkeztea. Merezi izan, aditz lokuzioa perpausean kokatzean, zalantzarik izan dezakegu, eta ergatiboa erabiltzeko nahia, logikoa iruditzen zaigulako edo. Hori gertatuko zaigu, batez ere aditz izena perpausaren subjektutzat hartzen badugu. Ikus dezagun. Ez du merezi. Zerk ez du merezi. Hori egitea ez du merezi. Berriro egiteak ez du merezi, esateko tentazioa izan dezakegu, baina jakin ezazue. Euskaltzaindiak berriro egitea
erabiltzea gomendatzen du. Ez du merezi. Zerk ez du merezi? Araño joatea ez du merezi. Araño joateak ez du merezi, esateko tentazioa izan dezakegu, baina jakin ezazue, euskaltzaindiak araño joatea erabiltzea gomendatzen du. Nahi izan, aditzarekin, menpeko aditzak aspektu marka burutua hartzen du. Hala ere, hau ez da beti horrela. Izan ere, batzuetan aditz hauekin aditz izena erabiltzen da. Nik Mikel ikusi nahi dut. Ikusi eta nahi izan aditzek unitate bat osatzen dute. Aditz bien subjektua berbera da. Berak nahi du, berak ikusten du. Nik Mikelek ikustea nahi dut. Aditz biek, ikusik eta nahi izanek, bakoitzak bere subjektua daukate. Berak nahi du, Kristinak, baina Mikelek ikusten du. Nik konpondu nahi dut garbigailua. Nahiago dut Mikelekin joan gorbeiara. Umeak ikusi nahi ditut jolasean. Umeek liburu hori ikustea nahi dut. Ezezkoetan, batzuetan, zerik erabiltzen da. Ez dut Mikelek jakiterik nahi. Enago eta bat ere pozik azken emaitzarekin. Mikelek ez duzu ikusterik nahi. Agindutakotik ez du ezertxerekin orain diketan. Mikelek ez zuen nahi izan nike egiterik, ez da inortaz fidatzen,